Bueno, ba, ongi torri danoi. Gaur gusto gehiagin hartzea barure sartzi ez da, kanpo niten duen freskurakin. Ba, eskarrik asko danoi. Ikusten zuen bezala, fiskalitatea berritzeko ideiak egindako prozesu honen ba, sari banaketa. Lehenik eta behin eskertu. Guk legealdi hasieratik esan deu, elkarlana, izango ala gure lan aiteko modu garrantzitsuenetako bat. Eta dudai gabe, ba, prozesu honen ardatz nagusitako bat elkarlana izan da. Elkarlana, ba, bai agente ezberdinekin, Gipuzkoko agente garrantzitsuenekin, eta baitare Gipuzkoko talentuekin. Nik uste dut, dudai gabe, kostiente gea gu bakarrik ba, ezingo ditugula Gipuzkoan etorkizuneko erronka guztiei aurrein, eta behar beharrezko edeula, bai talento, bai agente, bueno, bat danon artien elkarlan hori sustatu, eta aurrea eamatia. Beraz, lehenik eta behin eskertu. Eskertu elkarlan hori, ba, alde batetik, bai bi Gipuzkoa, bai unibertsitateei, Euskal Herriko Unibertsitatea, Mondragoiko Unibertsitatea, Teknum, Deustuko Unibertsitatea, danoi, eta baitare zentru teknologikoei. Behaien laguntzagatik, Ikalau, Teknalia, Tekniker, Bikomtek, bueno, eskarrik asko danoi. Hau izan da, lehenengo ba, sari banaketa edo ekitaldi honen lehenengo urtie da. Hau pixkat guretzako baitare esperimentu bat izan da. Esperimentu bat, zelen esaten genuen, elkarlana behar beharrezko edeula. Elkarlana agentekin eta elkarlana baitare talentuekin. Eta esperimentuez, bukaeran nahi izan deuna da, guk etxe barruen badauku talentue dudai gabe, aldun dien, baino behar beharrezko edo, kanpoko talentu hori, Gipuzkoko talentu hori, ideia berriek, gauzak ikusteko beste modu batzuk, ikuspegi, hausnarketa, bizio ezberdinek, sartu eta batein bageuk etxe barruen dauzkeunakin. Eta, bueno, bide hortatik, eta elkarlan hortan, jungo geha pixkanaka, ba, gauzak egiten. Guztira, 15 persona, guztira 11 ideia, eta egire esan, bat danak guretzako oso interesgarriek. Eta eskerronekin, eta, bueno, ba, pixkat, gure intentzioekin bide ontatik jarraitzeko, ba, zuzenien pasauko naiz, ba, sariek banatzea. Eta sariek banaketa hortako, diputatu nagusiei eskauko jot, mesedez holtzara jotzeko, eta hasiko gea bigarren saritik. Bigarren sarien irabazlia errenta kanpaina egiten laguntzeko ba chatbot bat desarrollatzeko idea bat izan da. Errebot izenekue eta mesedez eskatzen diot igotzeko saria jasotzea Manes Serraz Sanzi. Eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkiot Gipuzkoako Foru Aldundiari, eta lehiaketa hau posible egin dute erakunde eta eragile hori. Baita lagun eta familiei azkenean bereik egontatu behar izan didate eta. Batez ere, idea berriak eta innovazioa saritzen duten lehiaketen garrantzia azpimarratu nahi dut. Ideak, sormena, ikerkuntza eta innovazioa direlako, edozein gizarteren aurrerapena bultzatuko duten elementu nagusiak. Hau horrela, ba, berriz ere, mil esker, ideiak sustatu eta beste gatik, eta sari honegatik ere. Eskerrik asko. Ba, eskerrik asko, eta Manes guztiz ados.
dudei gabe ideiak sustatu inberdia, eta nik uste dut garrantzitsu dela baitare, administrazio zela, erakunde bezala, irekita hotia, ideia horieta, ideia danak hartzia, ebaluatzia, eta geuriekin bateitia. Eskerrik asko. Bueno, eta lehenengo sarira pasatzen geha guain. Lehenengo sarila, fiskalitatea berritzeko ideian lehiaketaren lehenengo edizioa irabazi duen saria, zerga iruzuraren arluen ibili da. Zerga delituen artien, ematen dien koneksiok ikertzie proposatzen du. Horretarako, iruzurra antzeman edo detektau leikeben algoritmo matematikoek erabiliz. Igo dadila mesedez, saria hartzera Alberto Rezola Urkia. Eskerrik asko sari honengatik. Ni dizenean eta beste bilagunekin egiten ari gaien ideia eta proiektua eskertu nahi dizuet. Guretzat gure ideiak esatea eta beste dimensioa bat ematea ba oso garrantzitsua da. Eta nire izenean eta proiektu honetan lan egiten dugun izenean eskerrak eman nahi dizkizuet. Y bueno, quería agradecer también a John P. y Carles Ortola, que son las otras dos personas que participan en este proyecto y sin las cuales no hubiera podido salir adelante. Y nada, simplemente decir que espero pues, que esto sea una práctica habitual y que pues, siga habiendo posibilidad de que la gente saque a reducir sus ideas y ponga los proyectos adelante, porque es difícil una vez que tienes un proyecto pues dar pasos para que ese proyecto pueda seguir avanzando. Y bueno, pues espero, yo y mis compañeros esperamos que esto sea un punto importante para seguir avanzando con este proyecto y que nos dé un impulso para poder seguir desarrollando esta idea. Muchas gracias. Bueno, va, eskerrik asko, Alberto. Efectivamente, cuando hablamos de proyectos, siempre hemos hablado de primero, y hablando de los proyectos, de la economía, de la importancia que le hemos dado a la actividad económica para, como sostén de nuestro bienestar social, a apuntalar las empresas, a apuntalar los proyectos, pero también a incentivar y acompañar a los nuevos proyectos que surgen en el territorio. Yo creo que además de incorporar ideas, además del camino de colaborar y hacer juntos muchos de los retos que tenemos de cara al futuro, pues espero que también sirva para ese acompañamiento y ese empuje de los proyectos que surgen en el territorio. Beraz, eskerrik asko. Eta hauek izan die, bi proiektu irabazliek, baina dudai gabe lehen esan duen bezala, guretzako oso importante izan da baitare ideia danak. Guretzako oso importante izan da, zu danon partaidetza, ze danok, ba, dudei gabe, erakusten diue, danokin jasotzen dugu ikuspegi berri bat, eta danok die aberasgarri ba, gure erronkantzako. Eta hori hola izanik, eta desde luego gure eskerrona adiraziz, baitare nahi gendun zuentzako ba, diploma bat ematie, rekonozimentu bezala, eskertza bezala, eta bueno, ba, hemen dauzkete izenak eta eskertuko nizueke, esanan bezala, ba, etorriko bazinateke diploma hori jasotzea. Dauket lehena Mikel Larrañaga. Izaskun García Ugarte.
Alejandro, Zulaika y Jurko. Eta azkenik talde bezala Rebeka Arbizu, Iratxe Geresta, Garazi Gil, Leire Lobato eta Mireia Morales. Eta orain aprobetxatuko genuke danok batea argazki bat hartzeko, bai saritu eta bai diplomadun danekin, hartara familiko argazki bat ateako dugu. Mesedez, ilotzen bazeate. Bueno, eta besteik gabe, diputatu nagusiei emango jotitze hitz batzuk eiteko. Eskerrik asko. Bale, ba. Lehenik eta bain eskerrik asko, gaur honetan zertelako eta batipat proiektu honetan eta lehiaketa honetan parte hartu duzulako. Azkenean, dauden proiektu diferentetatik ekarri ditugu gero saritua, baina proposamenak dira importanteak eta ekimena da importantea dugu gure ematen dugu meritoa. Irabazleak irabazle, guretzako garrantzitsua da jendek parte hartzea eta ideiak maigaineratzea, eta hori guretzako funtsezkoa da. Nik esango nuke gizartea aurreratutza daukagula gure burua, baina zenbait aspektuetan seguronez, adibidez Europako iparraldeko herrialdeen kultura hori ez daukagula behar dan bezala gure ganatua eta garatua. Fiskalidade aurreratu bat edukitzeko ezinbestekoa da gizartearen kultura bera eraldatzea, eta nik esango nuke Euskal Herrian da Gipuzkoan oraindik ere daukagula kultura mediterraneo bat, ez? Fiskalitate inguruan baita ere pikareskarekin zerikusia daukana, eta errazten duena adibidez, iruzurra, adibidez, Europako iparraldeko herrialde tamaino gehiago. Egia da, gure egoera, hobetzen joan dela azkeneko urteetan, baina oraindik ere asko daukagu egiteko. Eta hor, horrelako proposamenak ideiak importantea dira, eta importantea da baita ere jendearen kontzientziazioa garatzea, gizartearena garatzea. Lehenengo belaunaldietatik eta orain arteko helduetara iritsi arte. Guk zerga iruzurraren inguruan esfortzu oso handi bat egite erabaki genuen legealdi hasieratik. Apustuak diferenteak izan dira, bat adibidez izan zen guretzako funtsezkoa zen 45 pertsona gehiago ekartzea Ogasunera iruzurraren kontra jarduteko. Beraz, jende gehiago ekartzea. Gero big dataren inguruan ere proiektu esanguratsua daukagu eta gero ari gara, adibidez eskoletara jardunaldiak egiten, unibertsitatearekin harremanak edukitzen, pixka bat kontzientziazio hori edatzeko eta aurrera ateratzeko. Beraz, gu nahi duguna da lurralde osoak kontzientzia hori geratzea eta eragile nagusiekin harremana bultzatzea. Y por eso es tan importante que nosotros abramos las puertas y ventanas de Hacienda para, como decía el propio diputado, más allá del talento que tenemos y muy grande en la casa, abramos nuestra institución al talento que existe y muy bueno y muy capacitado en el territorio para hacer frente de un modo conjunto a un reto como es el de una mejora progresiva de la fiscalidad y una lucha contra el fraude fiscal, que sería uno de los objetivos más importantes que nos hemos marcado. Horregatik, eragile nagusiekin nahi dugu, talentuarekin konektatu nahi dugu, eta guk uste dugu
Azkenean gobernantza berri batek ezinbestekoa duela izatea gobernantza kooperatiboa eta kolaboratiboa. Eta zuk erakunde bezala ezin duzula enkastillatu zure etxean, kasu honetan, ba foru, zera, jauregi honetan edo baita ere errotaburun eta inungo harremanik ez eduki gizartearekin. Galtzen duzulako gizartearen ekimena eta galtzen duzulako gizartearen talentua neurri handi batean. Ta nik esan behar nituen hitz bat batzuk Manesek berak zapaldu dizkit, ez? Nik uste dut egin duela irakurketa bastante politikoa eta netzako oso oso egokia. Justu urrengo etorkizunari begira egin beharreko hori berrikuntzatik eta ideia berritik etorriko delako. Eta segurunez, hemendik 10 urtea, hemendik 20 urtea daukagun estruktura ekonomikoa eta fiskala gaur egun ez dago jakiterik zein izango dan. Aldaketak ziztu bizian dijoaztelako eta oso zabalik egon barra daukagu ekimen eta ideia berri horreta. Eta transformazio importante horretara. Azkeneko aipame bat egin guk martxan jarri dugu gobernantza instrumentu berri bat izena duena etorkizuna eraikiz. Eta etorkizuna eraikizekin nahi duguna da Gipuzkoak dituen etorkizunari buruzko erronka nagusi guztietan gizartearekin elkarrana bultzatu. Guztietan, arlo ekonomikoan, arlo sozialean, arlo fiskalean, gu nahi duguna da azkenean, lehenago esan duguna, ez? Elkarlan ba gauzatu, baina proiektu zehatzen eskutik. Ez teoriaren eskutik, baizik proiektu zehatzen eskutik. Eta hori, nik uste dut gaurkoa ere, ba, ejemplu, egoki badala, metodologia berri horretan. Gu nahi duguna da, diodan bezala, elkarlana martxan jarri, ikusiko dugu, zuek ekarri dituzten proiektu horiek, ze rekorri deduki dezaketen, ogasunean, prozesu bat zabaltzen dugu hori zehazteko, ez? Batzuk, segurunez, aplikagarriagoak izango dira, beste batzuk ez horren beste, baina orain zabaltzen da bidea ogasunean bertan ere ba, digesti hori egiteko, baina garbi dago digesti hori egiteko ezinbestekoa dela proiektuak eta proiektu onak edukitzea. Beraz, aldortate bintzet, eskerrik asko berriro ere egin duzuen proposamen eta esfortzu horrengatik, eta hemendik aurrera, ba, edukiko dugu aukera berriro ere egoteko. Mila esker guztioi.